Zer akaso esateko? Una locura. Gaurko etapa iaztikia egutegien markauta zinean, Bagordin errebantxana ezen nun. Bai, ze aurrek urten Bidasako itzulean, nik uste urteko eguniko bernetako bat eukinola, eta zulatu baten gatik dena galdu zan. Eta Bidasoko itzulea dana galdu zan, mentalki baita blokatuta gelditu nintzen etapa hori eta gero, eta esan ziatenen Nafarroko itzulea Bagordin bukatuko zela banekin arantzak entzeko guna zela. Gaur taldea oso entxufatuta atera da, hasieratik Janek jodu, denok espero genuen Jan amaierako izango zela, eta hasieratik jo dezue. Bai, azkenen atzo ikusi izan, eskapadak 3 minutu hartu zituen, mundu dana guri begira zeon. Hori bera botatza lortu genuen, gero esprinen hilak irabazizun, eta azkenen hori da zaila, favorito zen irabaztea oso zaila da, eta gaur ateak geha, eta baita mundu dana guri begira zeon, eta, klaro, mundu dana zuri begira da honen, aldezunin gauza bakarra da, jendea aurretikan eraman, eta hori indeu, Ilia sartu da, lider izan da, Ibañez sartu da, eta gero atzetikan nik jodet bestetak untziakin baita, Saldiasen aurrea jatu geha, eta behin Ilia eta Ibañez harrapatu ditugula, ja estrategia argi zeon, ni alik eta urrunen eramatea. Eta Bagordin berriro mundu danak guri begitu digu, baina alare iraztea lortu du. Iraia saldia iretsi da Bagordira bi sorpresa, sailkapen nagusirako eguna zen, sailkapen nagusia lehiatu da, baina salietik. Haindik handiagun geratzea, biharko eguna oso gogorra da, oso luzea, eta ikusiko deu zer gertatzen. Nik konfiantza handia auket taldean, nik uste kriston taldea aukeula, atzo eratxeko utzi genuen, gaur erakutsi deu, eta bi egun oso gogor gelditzen dira, baina kriston taldea aukeu. Moraldeko zure momentua iritsi da, ze Guadalentineko garaipena aparte, gaur erakusten ari zara, azken asteetan oso ondo zaudela. Biharkoa norbetentzat baldin bada, zuretzat da, desgaste handikoa, kilometro luzeak, artesia hor dago, oso fondista izan martzea, baina gerosia kaso ja denak esaten dira, azkeneko etapa hori urduri izango dela, eta hor kontrolpean izan marko zuela danak. Azkenen biharko etapa printzipio zondo datorkigu, baina baita beste batzui baita ere oso ondo juten zaie olako 12 kilometroko portu bat. Eta ganden ikusi deu beste urte batzutan denetik aldela gertatu, baina esan detena kriston talde aukeu. Xabier Cerro kontrolatzea, bera duzula momentuz aurkari hurbilena, erraz izango duzu oso ondo zuzulako. Azkenen ordu asko pasa ditugu batea, pasaen urteen, eta laguna da, baina diegun hauetan aurkari izango da. Negarmelkotan ikusi zaitugu, Guadalentinen berdin zinen, osoan aurrean, lagunen aurrean, ez zan gutxi esperotako garaipena, luzetik zenekan arantza hori. Zure lehenengo euskal garaipena da? Egia esan euskalduna izan da, Bagordin iraztea, kristona ez, eta gaina ez dira oso momentu onak izan azkeneko hilabete hauetan, ze gauza asko gertatu dira, eta mentalki ezan nire momentu hoberena, baina atzo hasieratikan Baguesek zuzendariak esan ziten nigan konfiantza zeukela, eta gaur aurrean sartu naizenen konfiantza osoan ez zeuken nigan, eta momentu zail batzuk eta gero taldeak konfiantza hori erakustea zugan, eta Ibañezek tiratu bezala tiratzea, Iliak tiratu bezala tiratzea, hemen bakarrik garaipen atzal lortu ez. Zure nagalaiz. Zuei.